Akusazioen kontuarekin, evidentemente ez nuen esaten akusazio partikularrak, baina, hombre, nolabait esaten ari zarete, pasatzen dizkiguzu 3 igogailu eta ez duzu hitz egin gurekin, gutxi gora bera, hori da akusazioa. Hori larria den edo ez, hombre, nire ustez larri samarra da. Eta 2011ko alegazioa irakurtzen badugu, hor erabiltzen diren adjetiboak nahiko gogorrak ziren, esaten zen resulta diabólico, puesto que a través del traspaso unilateral de competencias, esaten zen de modo que se garantice un traspaso pacífico, alegia esaten zen traspasoa gatazkatsua izaten ari dela, esaten zen se le impone al ayuntamiento la transferencia unilateral de una competencia que no desea, o sea, hor igual 10 urte hauetan egin diren aldaketetan lege proiektuan behar bada adjetibo horiek ez daude azken alegazioan, baina, bueno, hor egon dira akusazioak, eta gaur ikusi dudanagatik akusazio horiek, bueno, ez dira apaldu. Eta kezkatuta irtetzen gara, ze uste dugu garrantzitsua litzatekela zuen artean hitz egitea eta zuen artean adostea 3 igogailuen traspasoa, gero itxi behar dela baten bat, zuk esan desun bezala, eta ez daukate hemen elementurik diskutitzeko, eztabaidatzeko hori edukatzeko, segia da, bueno, tunel horrek bazeuzkan bere arazoak, nik ez dakit argistapenarekin eta konpondu ziteken edo ez, baina behar bada ez da horren erraza, eta segurazki, bueno, ez dut ez baian jartzen esan dezuna, Abanza jauna. Baina, bueno, bai uste dut nolabaiteko akusazio, bueno, gogorrak gutxienez txoke bat ikusten da, eta uste dugu, bueno, zuk aipatutako kasu horretan bezala, Zumalakarregiko igogailuen traspasoan bezala, egin zitekela hemen hitzarmen bat edo 3 hitzarmen, eta lege hau gutxienez igogailuen kontuari dagokionez, ez zala beharrezkoa. Ze, karo, hau lotuta dago baita izan dezuen eztabaida nahiko tekniko baten inguruan, esan dezue, bueno, sanzioei dagokionez eta inspekzioei dagokionez, igual igogailuak ez direla sartzen, ezta, eta aldatu beharko litzatekele zerbait. Karo, hemen arazo bat dago eta da, igogailuak ez direla kable bidezko garraiotzat jotzen, legeak berak esaten du, eta zuek ere zuen alegazioetan hori esaten dezue. Orduan zertara dator hemen arautzea 3 igogailuen traspasoa ez direnean kable bidezko garraioak. Horrek erakusten du legea ez dagoela ondo armatuta juridikoki. Arraroa dela. Eta zuk esandakoa gaur horretan arrazoia ematen diguzu. Esan dezu, lehen xedapen iragankorra soberan dagoela, beraz, igogailuak ikutzen dituen xedapen iragankorra kentzen baldin bada, ez lirateke igogailuak ikutuko lege honetan. Eta uste dugu, lehen esan bezala, hitzarmen batekin nahikoa litzatekela gutxienez Bilboko igogailuei dagokienez. Esan dezu, kontuz, baina lege hau ez da bakarrik horretarako, Artxandako funikularrara ikutzen da, ja. Esan dezu baita ere 1980tik daramatzazuela kudeatzen. Osea, oso beharrezkoa ez da izango, 52 urtetan legerik gabe kudeatu, eta imaginatzen dut ondo kudeatu dezuela, ez? Ondo kudeatu duzuenean.